Kaixo, nire izena Mikel Franco da eta ondorengo bideo honetan atzea elikadura nola ebidentziatzen dudan azalduko dizuet. Kasu honetan, guk ikastetxean Google Classroom erabili ditugu, batxilergoko lehenengo mailako ikasleekin hartuko dut adibide gisa. Eta egiten orain ikusten ari garen gaia da oinarrizko informatika. Lan honetan, sartzen baldin bagara, argibide batzuk daude, taldeko lana da, eta kasu honetan ikusi dezakegu moduan da ordenagailu bat erosiko dute ikasleek, hemen daude argibideak, klasean argibideak eman dizkiegu, irakasleok ikasleei, bere taldeka irakurri, ulertu eta lan bat egin behar izan dute. Behin lan hori egindakoan, plataforma honetara igo dute, eta ikasle beraiek lanak entregatu dituzte. Kasu honetan, 26 ikasle ditugu, binaka aritu dira, eta, talde bakoitzeko batek entregatu ditu. Ikusten baldin badugu, lehenengo ikaslearen lana, Google dokumentu bat da. Google dokumentu honek ahalbidetzen duena da, dokumentuan bertan, iruzkinak egin ahal izatea ikusten duzuen moduan, adibidez hemen jarri dezakegu, koloreztatu ezazu titulua, eta iruzkindu dezaket, edo ez. Aurrera xeago, jarri ditzakete hemen, esteka jarri beharrean, adibidez, esteka jarri beharrean, izerra jarri ezazue. Eta dokumentu guzti honekin joan gaitezke iruzkinak egiten dokumentuan bertan. Gainera, iruzkin primatuak egin ditzaku hemen eskubiko partean. Adibidez, moz geratu zarete, oso ondo dago, zorionak, edo dena delakoa. Eta azkeni, hemen kalifikazioa jarriko genioke. Zazpi bat, eta hemen argitaratuko genuke argitalpena botoiaren manda, eta itzuli lana eginez, nota jakingo lukete. Nori zuzenduta dagoen esan dut, ikaslei beraiei zuzenduta dagoela, eta abantaien artean, ikusten duzue oso interaktibo da, oso errezara, ikasleak beraiek iruzkina jasotzen dituzten momentuan konstantzia daukate, gainera idatziz gatzen dira, beraiek ere erantzun diezaiekete idatzitakoari, eta, desabantaila moduan, beti, hau ez denez zuzenekoa, zuzenean beti izango da ikaslearen aurrean gaudela, beti izango da hobea. Gainera guk irakasle bezala, ikasleari ulertaraziko, ikasleak ulertu duela, hobeto ikusiko dugu, eta feedbacka behar bezala jaso duela. Besterik gabe, hau izan da nire bideo tutorialtxoa, eta eskerrik asko.